Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan definitu eta marraztu puntuak, zuzenak eta planoak espazioan. Eta horretaz aparte, haien arteko posizio relatiboak aztertuko ditugu. Hasteko, 3 dimentsiotan marrazteko geometria egoera aldatu behar dugu, 3D modura, eta horretarako geometria egoera komandoarekin egin dezakegu zuzenean teklatuarekin idatzita, edo geometria menuan ikono honekin 3D modura aldatu. Puntuak definitzeko puntu komandoarekin, baina 3 dimentsiotan gaudenez, 3 koordenatu sartu behar ditugu. Zuzenean teklatutik edo puntu 3D ikono honekin. Zuzenak definitzeko lerro komando erabiltzen dugu eta sarrera moduan eman ditzakegu 2 puntu bat eta norabide vektore bat, edo ekuazio inplizituak. Ekuazio bat, beste bat. Hau da, zuzena bi planoren arteko ebakidura emonda. Gero marraztuko gu elementu guzti hauek, lehenengoan vektorea marrazteko vektoren koordenatuak idazten ditugu, gero nondik atera nahi dugu vektore hori, eta horren ostean nahi izan ez gero atributu batzuk nahi ditugunak. Kasu honetan kolorea besterik ez. Gero marraztu ditugu eta aldi berean 2 puntuak PQ eta RST zuzenak aldi berean marrazteko giltzen artean ipintzen ditugu objektu guztiak, eta gero atributuak zehazteko guztiak desberdinak nahi baitugu, giltzen artean, gero bakoitzerako giltzen artean dagozkion atributuak. Kolorea, puntuaren tamainoa, puntuen kasua, edo zuzenen kasua, kolorea, lerro zabalera, eta hemen dekogu beste gauza bat, berria da, izena agertu nahi badugu irudian, erakutsi etiketa berdin ziur ipini behar dugu. Komando hori aktibatu egin behar dugu. Eta horrekin, irudian zuzenaren gainean kokaturik horren izena agertuko da. Kasu honetan, R letra agertuko da. R zuzenari dagokiolako. Bueno, ikusiko gu, orain arte komentatu duguna, ia irudian zelan geratzen den. Bueno, horretaz aparte, hemen R zuzenaren norabide vektore bat kalkulatzeko vektore komandoa erabiltzen dugu. Berdinketa ikurra emonda, agertzen zaigun irudia, eta hemen ikus dezakegu. Kolorez desberdinez, lerro guztiak, T zuzena, S zuzena, eta hemen R agertzen da berez, erakutsi etiketa berdin ziur ipini dugulako. Horretaz aparte hemen ikusten dugu P puntua eta vektorea. Bueno, orain, definiteko gu batetik R zuzenaren paralelo den zuzen bat, puntu jakin batetik pasata, kasu honetan 0,00 puntutik pasatzen dena, eta gero R zuzena, R zuzenaren perpendikularra dena, puntu beratik pasata, 0,00 puntutik pasata. Lehen esan, ez dut esan, zuzen bat definitzen den bakoitzean, kalkulatuz gero, agertzen da zuzena, bi planoren arteko ebakidura moduan. Hemen, naiz eta 2 puntu erabili, gero
ebakidura modura agertzen da. Hemen bebai, eta hemen bebai. Hemen dekogu R1 eta R2 definiturik esan dugun moduan, R zuzenaren paralelo bat eta R zuzenaren perpendikularra bat. Marraztuko ditugu bi hauek, lehen ezagertzeko traola ipini dut, beraz, orain ikusteko irudian, ekendu behar dut. Horren ostean, kalkulatu botoian sakatuz gero, ikusten dugu berria. Bueno, ebadekogu R bat, hemen, R-ren paraleloa dena, eta R2, laranjatz. Bueno, ikusten dugu, nahi genuen zuzen bat, baina plano bat agertu da. Zergatik, egoera honetan, zuzen infinitu daude, eta zuzen guzti hauek osatzen dutena zuzen ere da plano bat. Ze plano, R zuzenaren perpendikularra dena, eta P puntotik pasaten. Beraz, hemen daukago nola bait, zelan marraztu, plano bat ezaguturik norabide perpendikularra eta puntu batetik pasaten. Itxein got. Horren ostean ikusiko planoak zela definitu. Bueno, planoak hitz hori izan behar da komentario bat, beraz, komentarioarekin aktibatzen dut. Zelan definitu plano bat? Bueno, plano bat definitzen dugu plano komandoarekin, 3 puntu emonda, zuzenean teklatorekin idatzita, edo geometria menuan, hemen dekogu, hemen ez da jartzen, barkatu, besteri barik. Plano emoteko, 3 puntu erabiltzen ditu. Definitzeko, plano bat, aurrekoaren planoaren paralelo dena, eta puntu batetik pasata, erabiltzen dugu paraleloak komandoa, eta hori edo zuzenean teklatorekin idatzi, edo komando honekin, ikon honekin, paraleloak irude. Marrazteko gero, geltzen artean, marraztu nahi dituguna, kasu honetan bi planoak, eta bakoitza kolore desberdinen. Lehenengoa grisa eta bigarrena arrosa, adibidez. Ikusiko irudian, ematen direla paraleloak, esan behar, baina ziurtatzeko paraleloak diren ala ez, galden zakegu, ia paraleloak diren, paraleloak, eta gero, galdera ikurra, teklatorena, zer, pi eta sigma. Gero ikusiko goi erantzuna zein den. Horren ostean, marraztuko beste plano bat, zuzenean, hemen, ekuazioa emonda, plano baten ekuazioa emonda. Aiza, gehi behi, gehi zezeta, gehi de berdin zero modukoa, ekuazio esplizitua. Eta, kasu honetan, kolorea berdea izango da. Eman got, berdinketa botoian, eta ikusten duzunez ez da zer marraztu, zergatik. 3 dimentsioetan ari gara, eta aurreko blokean erabili dugu 3D modura aldatzeko ikonoa. Baina hemen ez, eta gogoratu blokeak independenteak direla, beraz, hemen ez daukagu 3D modua aktibatuta. Aktibatzakegu hemen lehenago geometriago berdizarten 3D pintzen, edo erabildetzakegu marraztu 3D komandoa eta horrekin argi dago 3 dimentsiotan marraztu nahi dugula.
itxi egingo dut hau, eta berriro ere kalkulatu botoia sakatu egingo dut. Bueno, hemen ikusten dugu, hemen dekoguna. Bi plano, sigma, arrosa, eta bi planoa. Hori mugi dezakegu, hemen agertzen diren geziak eta bira ere egin dezakegu, edo bestela, irudiaren gainean eskumako botoiarekin klik eginez, eta sakaturik izan da, arratoia mugituz, biratzen dugu horrela hobeto ikusteko, zer dagoen hor. Bueno, eta hemen amaitzeko, marraztuko gu beste plano bat, ekuazio esplizitoa emonda, eta ikusteko orain zein den, traola kenduko dut, eta kalkulatu botoia berriore sakatuko dut. Eta agertzen zaigu beste plano bat, berdez, marrazturik, plano bat agertzen zaigu, izena ez duelako. Hemen, zuzenean, marraztu komandoan, ekuazioa idazten dugulako. Hemen ez du izenik. Bueno, besterik ez.